Kaixo, zer egin duzue azken aldian? Guk sariak banatu, Gaf Elujar sariak hain zuzen, eta gaurko saioan 29. edizio honetan gertatu denaren berri emango dizuegu. Irabazleak eta haien lanak ezagutuko ditugu, eta aurtengo merezimendu sariari aitorpen hori merezi izateko zer meritu egin duen galdetuko diogu. Baten lagun batek esaustan, zu paisu ertzea, hizkuntza egiten ari zarete. Bai, hizkuntza egingo dugu. Euskaraz egindako dibulgazioaren sariak gaur Teknopolisen. Az gaitezen! Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon guztioi, saritu epaimaikide antolatzaile, babesle eta lagun guztioi. Ongi etorri eta has gaitezen, sari banaketarekin. Has gaitezen, Gaf Elujar sarien helburua zientzia eta teknologiaren arloko gaien eta ikerketen euskarazko dibulgazioa, kazetaritza eta gizarteratzea bultzatzea, saritzea eta aitortzea da. Hasteko, dibulgazio artikulu orokorraren kategorian hau esan du epaimaiak hautatutako lanari buruz. Gaurkotasun bete-beteko gai bati heldu dio egileak, datuen biltegiratze digitalari, eta arazoa azaltzeaz gain irtenbide bat ere proposatzen du modu argi eta ulergarrian. Artikuluaren izenburua garena egiten gaituena, egiten duguna, idazteko egilea Judith Zubia Aranburu. Elektronika digitalaren sorrerarekin, bazirudien behinbetiko konbondu genuela gizakiok sortzen dugun informazio andana gordetzearen arazoa. Baina euskarri digitalak ere zaharkituta gelditu dira bata bestearen atzetik. Compact disketik DVD-era pasa behar izan ginen, ondoren disko gogorretara, eta orain dena hodeian gordetzen dugu. Baina hodeia deitzen diegun datu zentru horietako bakoitzak 50.000 etxe bizitzak adina energia kontsumitzen du eta kalkulatzen da abiadura honetan azten jarraituz gero hamarkadaren bukaeran planetan sortzen dugun energia guztia bideratu beharko dugula lan horretara. Judith Zubia ingeniaritza biomedikoko masterra egiten ari da Mondragon Unibertsitatean eta Gaf Elujar saria balio izan dion artikuluan alternatiba jasangarri eta harrigarri bat jasotzen du, informazioa DNA-an gordetzea. Bere abantailari garrantzitsuenak, alde batetik energia informazio densidade altua daukola, alegia oso material gutxian informazio kantiade handia biltegiratzeko gaitasuna daukola. Beste abantaila bat da oso errez kontserbatu lekela edo ez dauela behar beste biltegiratze sistema batzuk behar dituzten mantenketak. Esaterako, ez genuke behar hori temperatura konkretu baten mantentzia edo adibidez DNA bera ez da erradioazioarekiko sensiblea, orduan zentzu horretan behar abantaila batzuk dauzko. Orain kode bitarrean 0 eta batetan gordeta dugun informazioa kode lautar batera itzuli beharko genuke lehen da bizi. DNA-ren lau base nitrogenatuetara. Ondoren, izkikate luze hori DNA molekula batean sintetizatu eta gorde egin beharko litzateke. Egia da, pixka zientzia fikziotik badaukola asko eta asko kostatzen da hori benetan nola izango da nik imaginatzea. Nire ustez, nik ikusten dut bideragarria biltegiratze hotzerako gehiago, hori gutxitan kontsultatuko den informazioa gordetzeko. Izan be, asko kostatze jat imaginatzea gure portatiletan DNA sintetizatzen eta kodetzen ari den sistema bat implementauta gotia, baina bueno, egia da hori gaur egungo betaurrekoetatik begiratuta dagoela eta batek daki etorkizunean nola implementatzeko aukera egongo litzaken.
Azkenean, baliteke artikulu sarituaren izenburuak dioen moduan, garena egiten gaituena, DNA, erabiltzea egiten duguna idazteko. Egilaren doktoretesean oinarritutako divulgazio artikulu honena ezagutuko dugu orain. Epaimaiaren iritziz artikulu osatua eta landua aurkeztu du egileak eta ondo azaltzen du zertan datzan tesia eta zer ondoriotara iritsi den bere ikerketan. Artikuluaren izenburua da elektroiekin dantzan nanoeskala argitzeko eta egilea Matxin Urbieta Galarraga. Espero dut, zerratik ez, posiblea lima daba, norbaiti grina pizteko, zientzian azteko, jarraitzeko edo ikasten segitzeko. Tira, komunikabideek ere egiten dute kultura zientifikoa edatzeko alegina, eta haien bidez gizarteratutako lanek merezi dute aitortza. Hala, zientzia kazetaritza lanen artean, Uztailean, gaur 8 astekarian argitaratu zen erreportaje bat aukeratu du epaimaiak. Haren esanetan gai garrantzitsu bat landu du egileak artikuluan, klima aldaketa. Baina gaia zarago ikuspegia interesatu zaio epaimaiari. Izan ere klima aldaketari buruzko artikuluek askotan hondamendi kutsua izaten dute. Eta oraingoan berriz egileak xumetik eta txikitik heldu dio estilo argia eta atsegina erabiliz. Izenburua dragoi txiki bat egongelako horman eta egilea, ba ezagutzen dugu, ja zer uste hemen egontzela, ezta? Iñaki Sanz Azkue. Sari hau eskaini nahiko nioke Arantzadi Zientzia Elkarteari. 75. urteurren honetan zerua eta infernua ikutu ditugu, baina gaur izan daia gozatzeko guna. Eskerrik asko. Divulgazio artikuluen kategoriekin amaitzeko lehen sektoreko lan onenaren berri emango dugu. Neiker saria jasoko du lan horrek. Epaimaiak gogorarazi du Neiker sariaren helburua lehen sektoreko ikerketa eta haren gizarteratzea bultzatzea dela. Artikuluaren izenburua aralar balioen eta interesen aniztasuna parke natural batean da. Eta egilea Aitor Garmendia Etxeberria. Inorrek ez du nahi artzainik gabeko aralar bat, eta balio naturalik gabe artzainik ere jai daukea. Eta orduan ba, nik uste akordio batzuta iristeko ordu dela, maien jarri eta politika alde batea utzita guztien interesa bidatzekoa. Aurten sorkuntza beka exekuo ematea erabaki du. Horrek esan nahi du bi proiektuk, ez da esoko dutela, sorkuntza beka, Jon Sánchez Carrascoren Semiosi Genesi proiektuak, eta kultura, Azpeitiko kultur kooperatibaren ia dena lanak. Epaimaiaren esanetan bilan hauek adimen artifizialaren ertzak esploratzen dituzte. Gure proposamena nahiko xumea da, eta da mundua ulertzea, eta gainera egun bakarrean. Orduan, bueno, egingo duguna da adimen artifizialari buruzko jardunaldi bat antolatu, Adimen artifizialek sormenari eta arte sorkuntzari bide berriak irekiko dizkio, dudarik ez. Eta hori da nire egitasmoaren helburua, sortzaile eta adimen artifizialen arteko harreman horren inguruan hausnartzea. Orain, atzera egingo dugu, 2022an kokatuko gara, eta iaz sorkuntza beka nork jaso zuen gogoratuko dugu. Arantzazu Luzarraga Iturriozek jaso zuen beka, honako proiektu hau lantzeko, Ostutako paisaiak, antropozenoaren aztarnak Euskal Kostaldean. Bizkaiko labe garaiek, 20. mendean, 60 urtetan zehar, ba, itsasora 30 milioi tona hondakin isuri zituzten, eta 30 milioi tona horietatik, ba, milioi bat tona bueltan etorri da hondartzara. Badago adreiluak, burdina, ba, hori siderurgiatako hondakinak, edo zer gauza, plastikoa pe badaude, baina, bueno, batez ere izan zen, ba, industria jarduera horren eragina, ez?
Alde batetik, ba, eratu dira, hemen ikuste ditugun beach rock, deritzon olako arroka hoiek, edo teknofosilak bebai, betzen zaiek. Ikuste ditugunean, ba, arroka handi hauetan, begibistan, nahiko errez ikusi daitezke bueno, ba, piezak, ez? Adreiluak, edo esan dugun, ba, ondakin guzti horiek. Baina, aldiz, ba, arean, oza, arean bertan, hartzen baldin badugu area, hartzen baldin bazarete, hemengo area nahiko beltza da, eta zergatik da beltza, ba, daukan ba, burdin zepa kopuru erraldoi horregatik, ez? Begibista nolan, ez da oso deigarria, ez da oso ikusgarria, baina, iman bat, pasatzen baldin badiogu, ikusuko dugu, ba, zertaz eratuta dagoen gure itxasalde edo kostalde guzti hau, ez? Eta orduan, bueno, oso azkar eratu zen, baina bebai oso azkar desagertzen ari da. Zergatik, ba, kontsumo eredu horrek, berorrek, ba, badakigu ba, itxasoren maila gorantzoa, temperatura gorantzoa, eta on urteren buruan, ba, hemen ez da seguruenik, bueno, aditu etinote, ez da laondartzarik egongo, ez? Niretzako, bueno, igual helbururik importantena da, ba, hau gizarteratzea, ez? Horregatik, azkenen nire proiektua, izatez, ba, saldugu moduan mapa bat da. Azkenen gonbidapen bat da, ez? Eta, ba, publikoarentzako, nik mapa hau, ba, eskuragarri dago danontzako, eta gonbidapen bat da, ba, bakoitza etorri adin jona, eta, bueno, ba, erlazio hori edo irudi horiek afektuen bidez bebai eraiki ditzan, ez? Kafe Luiar merezimendu sariarekin amaituko dugu sari banaketa. Eluiar Fundazioaren patronatuak ematen du eta sari honen helburua euskararen normalizazioan eta zientzia eta teknologiaren divulgazioan nabarmendu diren pertsonak omentzea da. Aurten Jacinto Iturbe Barrenetxeak jaso du aitortza hori, Euskara eta Zientzia Unibertsitatearen eremuan zabaltzeko elgindako lan eskergagatik eta zientziaren divulgazioan egindako ekarpen apartagatik. Jacinto Iturbe Barrenetxea Bilbon jaio zen 1951an. Kimika zientzietan doktorea, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle izatetik erretiro hartuta dago. Kimikan ere, euskaraz aritzeko oinarriak ezarri zituen. Jacinto Iturbe, kimikaria. Bai. Lotuta daude biak. Ez, ni kimikaria naiz, baina ez bakarrik kimikari. Orduan bai, kimika ikasi nuen, kimikarekin ibili izan naiz lanean, baina kimikaz aparte beste gauza batzuk ere egiten saiatu izan naiz, eta uste dut kimikaria bai, baina ez bakarrik kimikari. Erretiro hartuta, baina erretiratu gabe. Bai, horrela da, bai. Zertan ari zara orain? Egi esateko kimikako kontuak gitxi egiten ditut, ja. Uh-huh. Momentu honetan gehiago nago, hori ze, irakurtzen eta... Hola, gozakin, bai. Lantzea bai artikuluren bat idatzi, ez kimikaz, baina beste gauza bat. Nahi duzuna, zu ez da? Hori da. Hogeita bat liburu idatzi, beste bosti itzuli, hogeita lau artikulu. Zer gelditu zaizu, idatzi gabe? Beti dago, asko zer gehiago dago idazteko idatzi dana baino. Mundua mugidu egiten da, eta... Gu ere berarekin mugidu duten dara, zebestela mugidu duten espagara txarto gaude. Baduzu, esan dugu ingomanak hartzen diren hogeita bat liburu horietan, estimu berezia diozun libururen bat edo sorkuntzaren bat? Bat aipatekotan, itzulpen bat aipatuko nuke, eta da, kimikako nomenklaturaren nazioarteko arauen euskalduntzea. Zeren eta horrek autoritate ematen zigun gauzak zelan idatzi. Hori abia puntua izan zen, oinarri bat. Guk idatzi egiten genuen horretik, baina ez genaukan arau idatzirik.
sinistu egiten genuen beste batzuk idazten zutena, baina hor dago. Karrera egiten nengoen artean, ni euskalduna zarra, bueno, zarra hori. Naizen ez, alfabetatzen ibili nintzen, eta alfabetatu bai, baina kimikaz ezer. Ezer duen, karrera bukatu, eta orduen nire buruari esaten nion, kontxo, kimikari erdarduna eta etxean euskaldura. Hor, eskizofrenia moduko bat dago bitartean, eta orduan, esan duen, ez, hau ezin daiteke esan, ni kimikari euskalduna izan gure dut, eta orduan, kimika euskera zei beharko dut, eta edat, ebala. Orduan, karrera amaitu eta hirurogeita amairuan, soldadutzara joan nintzen, eta han, denporatxo bat pasatu da, gaixotu egin nintzen, da etxera agindu ninduten. Eta konbalentzentzia denporatan, ikerketa xume-xume bat egin nuen. Eta hori erabili nuen, 1900 eta 1914an, tesina gizan aurkesteko. Aurkesteko, ez defendatzeko, zer defendatzeko tribunalik ez egon euskaldunik noski. Eta bentzat presentatu egin zen. Urren urtean, bi tesina aurkestu ziren, baita departamentu berean, da orduan aurkezpenetarako bidea ireki zen horrekaz. Hitz berriak asmatzen baino, hitz ingurunan erabiltzen ziren bure ganatzen, mailegatzen. Orduko denporatan, ondino mailegatu behar ziren denboan. Ez ginen indartzu nahikoak geure buruz sortzeko. Beste gauza batzuen artean egin genuen izan zen, jadanik eginda zegoena aztertu, eta baita ere orduko iztegietatik nolabait zientifikatu zitezkeen berbak jaso. Adibidez, ni buruan dut lagine. Lagina. Horain oso normal egiten zaiguna. Gero ertaina ere, eta beste batzu bada oso lagu erratzu. Baina gero nazioartekoak askoz gehiago dira, eta nazioartekoak emoten duzku beste gauza importante bat, eta da, hankasartzeko arrisku gitxiago. Horlan, nazioartetik etorri diren berba, ez dakit danok ezagutuko dugu. Adibidez? Mekaniko kuantikoa. Ze hori, jaso egin da, baina aurretik esan ezaten. Eta horrean, kuantun berba berabe, nipadakik garrizare batzuk, beste batzuk, itzulien izutela, baina zer esanik ezin jolako ibilbiderik ez eukaten. Berba da batzuk euskal zalea zirelako, beste batzuk inkordiatzeko familian, beste batzuk, kontxo, bat zerratik ez. Eta orduan, horrenako, boritxe, erronka moduan ere hartu egiten zen, eta orduan, zer esango dut, batek lagun batek, erraldun batek ez eustan. Zun paizu ertea, izkuntza egiten ari zarete. Bai, izkuntza egingo dugu. Kontziente zineten egiten zenutenaren garrantziaz? Bai, kontzientea ginen, baina egiten genuen ez kontzientzia batik, baizik eta pentsatzen genuen hori behar genuela, eta egiten, baina, bai, importantea zen ez bakarrik ikerkuntzarako, ez bakarrik unibertsitatean transmititzeko, baizik eta baita ere urte haietan ikastoletatik zetorren jentea, jente horrek zientzialari eskalduna behar zituztela irakasle moduan. Eta orduan horrek ere formatu egin behar izan ziren, ez bakarri zientzian, baizik eta baita ere euskeran. Eta orduan konstienteak ginen, bai, eta orduan... Behar bat zegoela. Bai, bai, gizartean premina bat zegoela, eta premina hori, ba, era batera edo bestera saiatu egiten ginen betetzen. Eskertza jaso duzue, edo aitortza moduko bat, egin duzuen lan eskerga horregatik? Eskerrona bai, baina batez ere harridura. Zelangoak, zuek bai benetan holango gauza batzuta saltzatan sartzeko. Kontxo, noko esango zuen zuek hasi zinetenean gaur eguneko egoerara helduko zineten, edo eloko ginen, edo. Bai, eskerrona bai eta harri dura bai eta, bueno, lanaren frutua bai. Ia bukatzeko, pentsatua duzu, merezimendu saria jasotzen duzunean esango dituzun hitzak, pentsatuak dituzu. Baltzun bai. Bai. Bai, baina no esaten hori. Eta, bueno. Han esango duz.
sariak gorde eta lanbide ziketaren ikerketa aplikatuko zentrora goazorain. Teknikan urteak daramatzate haien eredua mundu osora esportatzen, eta aldi berean parte hartzen duen lankidetza proiektu bakoitzean ikasten eta hobetzen. Nazioartekotzea joan etorrikoa da, jarraian ikusiko dugunez. Gure helburu nagusia da lanbide heziketa bera eta sarea ikastetxeak nazioarteko ekintzak edukitzea. Eta zentzu askotan, ikasleak atzerrira bidaltzea, atzerritara jasotzea, berrikuntza proiektuak elkarrekin egitea, ezagutza ekartzea kanpoti, jakitea sekretatzen den, eta bueno, kolaborazioa, bueno, guzti hori sistema bezala bermatzea lanbide heziketako sarean, hori da gure lana. Filosofia hori lehen eskutik ikusteko aukera izan zuten Europako 8 herrialdetatik etorritako 60 irakaslek teknikan Euskadiko lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroan. Aspaldi gainditu zituen teknikak nazioarteko mugak, bere lanaren berri emanez eta beste erakunde batzuekin lan eginez. Eta gaur egun, 100 gora herritako ikastetxeekin dute harremana. Dagoeneko sare sendoa sortua dute Europan, eta ezagutza eta esperientziak trukatzeaz gain, ikerketa eta berrikuntza proiektuak sustatzen dituzte. Elkarlanean oinarritzen duten jarduera, harrigarria iruditzen zaie kanpotik etorritako bisitariei. The way teknika is gehien harritu nauena da nola teknikak kolaboratzen duen zentro ezberdinekin enpresen gaitasunak erabiliz eskoletara ekartzeko eta gehiago ikasteko proiektu edo erronka espezifikoi buruz. Unity between schools, companies and formakuntza zentroen, enpresen eta teknikaren arteko batasuna oso interesgarria iruditu zait. Nire eskualdean, Moravian, antzeko zerbait eraikitzen saiatzen ari gara. Horregatik etorri naiz, informazioa lortzeko. So, this is the reason why I'm here and try to give some information. Uste dut oso interesgarria dela berrikuntza zentro bat izatea. Prestakuntza zentroetarako inspirazio iturria dena eta gobernuarekin eta industriarekin batera laguntzen eta lan egiten saiatzen dena. Kroaziarekin alderatuta ikasleek desberdin egiten dute lan hemen. Aurrera atera behar dituzten erronketan oinarritutako proiektuekin. Jardunaldi ireki hauek elkar ezagutzea bultzatzen dute eta ikusi da herri bakoitzak bere sistema duela eta ekarpenak ere askotarikoak direla esperientzia trukaketa honetan. Nik esango nuke gure ekarpena gurea, teknikaren ekarpena dela lanbide heziketako ikastetxeen sistema pixkat lagundu, koordinatuta bultzatu harreman egokiak topatzeko. Eta gero atzerrikoa bakoitza bere aportazio dauka, ez batzuk ez teknikoki oso nagia, beste batzuk esperientzia dauzkate, beste batzuk hizkuntza, azkenean hizkuntza trebatzea ere posible da, ikasle praktikan hartzen dituzte, bakoitza bere ezaugarriak dauzkate. Nazioartekotze bide honetan, Euskadiko lanbide heziketako 10 ikasletik batek atzerrian egiten du bere praktikaldia. Mugikortasun proiektuak ohikoak dira hortaz, eta badira ezagutza sortzeko helburua duten beste eredu batzuk. Ikastetxeak buru belarri dabiltza horietan. Gu teknikanoan gabiltza berrikuntza proiektutan sartu nahian. Horran bat dauzkagu proiektu batzuk, badibidez, Industria 5.0 pertsonen dimensioa nola txertatu 4.0an, hori gabiltza proiektu, ikerketa proiektu baten lanean, gabiltza Industria 4.0 inguruan baita ere enpresa txikiekin eta nola landu, hori ere lanean gabiltza. Ikastetxeetan lantzen ari diren proiektuak teknika kantolatzen duen bileran partekatzen dituzte urtero.
Aurten, Gasteizen elkartu dira, Europako beste zentro batzuekin batera martxan dituzten lanak aurkezteko. 85 proiektu inguru garatzen ari dira lanbide heziketako zentroetan. Eta beti dira hori, berrikuntzako proiektuak, nazioarteko proiektuak, Europako beste herrialde batzukin egiten direna. Gaiak askotarikoak dira, eta beste herrialdeetako zentro eta enpresekin lana eginez, lan mundura salto egingo dutenerako kompetentziak lantzen dituzte. Guk lehen fase batean leia moduan planteatu dugu, eta oso interesgarria iruditzen zaigu, zen azken zinean, gure ikasleak gero enpresara futen dianean, beste kanpoko enpresa batzukin ere lehiaren beharko dute. Ba bueno, orain jokoan egiten duten, saiakera hori, gero espero dugu benetan, hemendik urte betera enpresara futen dianean, eta beraien produktua konpetitu behar duenean beste herri batekin, ba kontutan izango dituztena gauza asko, ba espero dugu gurekin ikasi dituztenak. Azkenean, zin hortu nahi dugun internazionalizazioan bitartez? Ba, hobetzia. Ikustia, ikastia, gu hobetzia, eta hori lortzen da, ba, bazkirien bitartez. Zer gertatzen da, ba, ikastetxe askotan, ez? Sinisten dugu hori dala bidia, baina baliabideak behar ditugu. Duan gu, gure proiektuak eskaini nahi du erramienta bat, hori, hobetzeko, ba, gero beste guzti hori lortzeko, ez? Internazionalizazioak eskaintzen dizkigun onura guztiak. Guretzat oso garrantzizkoa da, gure ikasleak munduarekin konektatuta egotea. Hemen egiten duen lanaz gain, beste herrialde batzuetan ere prestakuntza jarduerak sustatzen ditu, eta kanpoan ikasitakoa lanbide heziketako sistemak diseinatzeko lagungarria da. Teknikak bere metodologia mugaz gaindi zabaldu du, eta emaitzak jasotzen ari da,